Eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna, zuk egin dituzu gauza guztiak, eta zuk egindakoa maitatzea, zu maitatzeko modu bat dugu. Bedeinka ezazu animali hau, emaiozu osasuna, emaiozu indarra, eta berarengan ikus dezagula baita ere zure edertasuna. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin eta zure espirituarekin. eta argiak bedeinkatuz emango diogu hasiera gaurko erizkizunari. Egin dezagun otoitz. Jauna, San Antonio animalien adiskide egin zenuen, eta bere bidez zure adiskide ere izan duzen. Egizu gu ere hala izan gaitezela beti. Estimatuz zuk egindako guztia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoloak Galaziarrei. San Paulo apostoloak Galaziarrei. Senideok, legearentzat hile nagoni, legeak hil egin bain nau, baina horrela jangoikoarentzat bizi naiz ni. Kristorekin gurutzean josita nago. Bizi naiz, ez ni, ordea. Kristo bizi da nigan. Oraingo gorputzean bizi naizela, jainkoaren semeagan dudan sinismenetik bizi naiz. Bere bizia niretzat emataraino maitatu bait nau. Jaunak esana. Kanta dezagun dano, gaur egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Oztu aineru, oztu zeru lurrak, oztu eliza, oztu elizarrak. Kanta dezagun dano, gaur egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Oztu ameni, oztu
Kanta dezagun danok gaur alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Poztu abere, arrainazkia, poztu landare, daizaki guztia. Kanta dezagun danok gaur egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Pedro honela esan zion Jesusi. Ara, gauza guztiak utzi ditugu guk zurekin joateko. Zer izango da guretzat? Eta Jesusek erantzun zien. Benetan diozuet, gauza guztien eragaritzea etortzen denean, eta gizonaren semea bere haintza aulkian esertzen denean, zuek ere, nerekin etorri zeratenok, 12 aulkitan eseriko zerate. Israelgo 12 leinuak epaitzeko. Eta neregatik etxea, edo anai-arrebak, edo aita amak, edo aurrak, edo lurrak uzten dituenak, 100 halako jasoko du, eta betiko bizia izango du. Jaunak esana. San Anton eguna, ospatzeko elkartu gera, hemengo usadioari, hemengo tradizioari eutsiz. Eta usadioek, tradizioek garrantzi handia dute. Pentsatu behar dugu, zehozerengatik, lehengo goizutarrek ereikiko zutela ermikea. Batez ere, San Antoni laguntza eta bitartekaritza eskatzeko. Hain zuzen ere guk, santuei ez diegu zuzenean haiei eskatzen, baizik eta jangoikoari santuen bidez. Eta hemen, herri hontan, azinda asko eta ezinbestekoa gainera, bizian izateko eta guzti hori, eta seguru asko horregatik San Anton, azinden zaindari bezala, berari eraiki zitzaion ermiki hau urtero bere laguntza, bere bitartekaritza hori eskatzeko, edo jangoikoari bere bitartez laguntza hori eskatzeko. Bizitzeko ezinbestekoa zen garai guzti horietan. Horregatik, horrek gogorazten digu gure aurrekoen fedea. Ohartuta gizakiak badu halako, esan genezake, ulermen bat, halako konbikzio bat, dena ez dagoela gure eskuetan. Gizakiok, naiz eta munduak aurrera egin, naiz eta modernizatu eta teknikak izugarrizko aurrerapenak egin, eta hori oso gauza ona da, gure bizitza askozaz ere erosoagoa delako. Denok txikitan bizitutakoaz gaur egungoa ikusten badugu, aurrerapen izugarriak gertatu dira. Internet, mobilak, komunikabidek izugarrizkoak. Gero, gauza guztiek bezala, erabili daitezke ogi edo gaizki, mesederako edo kalterako, baino ez daiteke gukatu izugarrizko aurrerapenak eta aldaketak gertatu direnik gure mundu honetan, gure gizartean, eta gu bizitu geran urte hauetan. Izugarrizkoa. Baino, esan genezake, horiek denak, naiz eta bizitza hobea eta erosogoa egin guretzako, ez dizkigutela gauza sakonenak aldatzen. Gizakiak dituen kezkak, sufrimenduak, pozak, bere sentimenduak berdin-berdinak dira. Eta naiz eta urte gehiago bizitu, lehen edo berandugo mundu hau ere utzi beharra daukagu. Eta naiz eta zientziak asko aurreratu,
beti ohartuko gera dena ez dagoela gure eskuetan. Goiko laguntza hori ezinbestekoa degula. Gure jatorria goian dugu, jainkoak egin gaituelako, eta mundu hontan ere bere laguntza behar dugu. Ohartzen gera, munduari begiratuta, naiz eta esate baterako guain, notifikan agertzen zaigu Estatu Batuetan, Kalifornian dauden suteak. Naiz eta izugarrizko aurrerapenak eduki Estatu Batuetan munduko lekurik aberatsena eta aurreratuena izan, baino sua etortzen da eta Hollywoodeko izar guztien mansioak eta etxe izugarriak eta denak kiskaltzen ditu berdin-berdin. Horregatik ohartzen gera, dena ez dagoela gure eskuetan eta goiko laguntza hori behar degula. Momentu batzutan gehiago sumatzen dugu premia hori beste tamaino, baino hori halako errealidade sakon bat dugu. Jainkoaren laguntza hori behar dugu eta santuak horretarako gure bitartekari ditugu. San Anton, hain zuzen ere, urtero gogorazten dugun bezala, Egiptokoa zen. Egiptoko basamortuan egondakoa. Eta batez ere nik esango nuke, 3 gauza aipatuko nituzke San Antonen inguruan. Lehenengoa, berak jainkoari segitzeko eduki zuen adorea. Sentitu zuen, meza batean entzun da, meza batean zegoan, eta entzun zuen ebangelio hura. Nahi balin badezu, Jesusek gazte aberatsari esandakoa. Nahi badezu perfektua izan, daukazun guztia saldu, eman pobreai eta jarraitu niri. Eta berak entzun zuen berari zuzendua bezala. Eta esan zuenik, hau entzun dut evangelioa baino Jesusek zuzenean niri esan izan balin bezala. Eta horrek bere bizia erabat aldatu zuen. Bera aberatsa zen, oso familia honekoa, oso posizio honean zegoan, eta erabaki zuen hori dena utzi, pobreai eman, hori Jesusek erakutsitako gauza edarra da baita ere, premian dauden eta zakordatzea, eta hori gure erlijioaren muina da baita ere, eta hala egin zuen pobreai dana eman, eta bizi monastikoari ekin zion. Hori da bere bigarren ezaugarria. Bizi monastikoa. Mundu hontan egonda ere, beste munduaz akordatzea. Gero, historian zehar, eta gaur egun ere badaude, monasterioa, komentuk, monjak, fraiek, monjek, denetak eta horiek pixkat imitatu nahi izan dute, baina bera izan duzan aitzindaria San Anton horretan. Kebaidako basamortuan, pensatu behar dugu, ze leku estremoak diran, basamortuak. Ni aiatu izan ez zonalde horietan, Egipton, 50 gradutara aiatzen da, izugarrizko berua eta egualdi estremoak, juntzetan ere hotza ingo, izugarrizko egualdi estremoak, eta hantxe egondu zen bera. Mundu hontan, baino beste meditazioan, orazioan, eta baita ere jendeari laguntzen, jendea joaten zen, berari laguntza eskatzera. Eta horrek gogorazten digu barne bizitzak ze garrantzia dauken. Gure garaian hainbeste zarata, hainbeste egin behar, beti presaka. Ez dugu betarik lasai pentsatzeko, hausnartzeko, gure bizitzaren esan nahia kontutan eukitzeko, oso denbora gutxi daukagu horretarako. San Antonek denbora luzea zuen horretarako. Horregatik, barne bizitza horrek pertsona aberastu egiten du. Eta jende asko joaten zen harengana, kontseju eske, aholku bila, laguntza eskatzeko berari. Pertsona jakintsua zelako, halako meditazioa, jainkoaren hitza ezagutzen zuen, denbora asko zuen pentsatzeko, eta horrek pertsona ere aberasten du. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, bere aipatu nahi nuken, bere hirugarren ezaugarria da, animaliekiko maitasun hori. Ez da, pixkat esan genezaken, nik beti antza hartzen diot, Asisko San Franciscorena. Berak ere gauza bere auki zuen. Natura, izadia,
animaliak maitatzea jainkoak eginak direlako. Ez haiek jainkotu egiten ditugulako, esan genezake, lako kultura arkaikotan askotan gertatu izan du da, ikusten zituzten animaliak gizakia baino sendogoak eta fuertegoak eta jainko bezala tratatzen zituztela. Eta zenbait kulturaten egongo da zezena jainkoa dela edo kokodriloa edo hori elitzateke zuzena izango. Baino haiek maitatzea, estimatzea eta haien bidez jainkoa maitatzeko aukera hori sumatzea gauza ederra da. Eta hori eukidu San Antonek eta eukidu baita ere Asisko, San Francisco. Gure garaietan, bukatzen naiz, gure garaietan ohartzen gera kutsadura, hainbeste karreterak, hainbeste avionak eta odenak gure planeta ere ondatzen ari direla. Horregatik, natura zaintzea, maitatzea, azindak, abereak, hori dena gauza ederra da estimatzea eta jainkoa maitatzeko bide bat da. Eskatzen diogu bada, San Antoni, gure herriko azinda guztien alde egin dezala eta guk ere natura, izadia, jainkoak egindakoa ikusiz, bera gehiago maitatzeko indarra senti dezagun. Eta orain gure eskariak egingo ditugu. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki gure herriko baserritar eta azindakin eta lanen aritzen diran guztien alde. Hangoikoak eman dezaiela indarra, osasuna eta laguntza beren zerekin guztietan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, kontutan izango ditugu, Lontxo, Apezetxea, San Antonetik, ateratako guztiak eta Antton Etxegia, Aiaborrotik, ateratako famili guztia, Sebastian eta Dolores Ezkurra, Mutu Berria, Alduntzin familiko hildako guztiak, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gaur hemengo eukaristia, aroan auria, eskaintzen dizu. Egunero behatziren, janari berani, horrak izu. Nire izaki guztia, nire bizia, zorbait dizkizu. Gure ita entzutera, eta egotera, urbildu nahi dut. Arezazun nire otoitza, bihotza da mintza, eta ordaintza, gora eta gora. Jauna zure izenean, maitasunez elkartzean, beti gure artean, gora eta gora. Jauna zure izenean, maitasunez elkartzean, beti gure artean. Onartu jauna, San Anton egun honetan eskaintzen dizkizugun ogia eta ardoa, haiek izan daitezela, zure gorputz eta odol guretzako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak,
eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, nun nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beroren bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzean eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia egertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta haintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Jauna kantu honekin oihukatu mundua, santu, santu, santua, oitasunez betean. Jauna kantu honekin oihukatu mundua, santu, santu, santua, oitasunez betean. Berenkatua, salbatzailea, errukitzu, osana, osana, urana etortzea, jainkoren izenean. Berenkatua, salbatzailea, errukitzu, osana, osana, urana etortzea, jainkoaren izenean. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulago, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco Goita Santorekin eta Florencio Gurenarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Santonetik ateratakoak eta Antxon etxegia, Atamorrotik ateratako familia guztia, Lorenzo Lontxo Apetetxea, Sebastian eta Dolores Ezkurra eta Mutu Berria Alduntzin familiako difuntuak. Eta Indiako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Begi-begiko zorionak, gure ineri eman
itxi dezagun Agoikoaren ama Maria Virginia Dogatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, Anton santuarekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaizagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jangoikoan guztizun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinuan, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gau, egunontako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, markatzen diegu ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea boste ta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman jozue pakea. Bakea beti, bakea zuri, eskaintzen dizut gogorri. Bai bihotzaren, bai bihotzaren, bai bihotzaren barrutik. Elkar eskuen batean, orain
osabana munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Egin dezagun otoitz. Jauna, San Anton eguna ospatu dugu. Egizu, ospakizun honek zure gana gaitzala guztio Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta, bukatu horretik, ezin dentzago janariak eta bedeinkatuko ditut. Bedeinkatu jauna, janari guzti hauek, gure animaliei eman dezaietela osasuna, indarra eta guretzako beti lagungarri izan daitezela eta guk estimatu eta zaindu ditzagula. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. Eta orain bertsoak. Ama berfinari dut da bai. Maite Maria, Ikusi dezan
Iru buelta emanez, ermita mare
Aurrena, bere inkazioa du, limosna urrena. Bertsoz esplikatu du, hemen historia, San Anton Arzindaren buru zaindaria.